etorri lastatxan kanalera, ongi etorri estartu palde honetara eta ongi etorri jojabidean lorpena lortzeko telesail honetara ziozen esatearen. Eta udazkenarekin batera kalabazea geroztea tokatzen zaigu eta hainbat bestelako gauzak. Beraz, aurrera Berlin hori da. Vale, hemen gora bihar agian hori ez du egingo. Espirituak pozik ez badaude guazen hau ureztatzen gauza da hemen ez dakidala ez edo como jarritala ez. Ronaldo horretan esan gero egin genezak egun proba hori. Zenbat galabaza nahi duzu bai. Noski, bizkanaka egingo du gauza guztia hauek. Vale.
Gailu egin behar dugu. Goazen hondartzara. Ja hori izan da, kalabazak egin ditugu pizkanaka askorik negatu gabe. Printzipioz errazagoa delako hemen dauden arrainak arrantzatzea. Vale.
Sagarra birziklatu dezakegu. Cerca, ez? Egin errezara da. Akarpa. Cerca. Eta akarpa. Izango da berka. Silura. Atzeman genuen. A ver qué va a zuloa.
controlling. Beste aukera bat da brokoliaren egitea. Bueno.
Eta egingo dugu Hala ere ikusi da. Hori dirua da. Honelako arrainak goko ditu, berroto ez gogoko. Ba, oera.
Eta berriz izate zureztatzea eta usta galtzea baina. Eta marantua non lortzen da. Patxada zarrantzia.
বারো বয়স অতি করছি দেবী দাবা go a su ez enterna lea topatzen dugu. Aldea ondatzen dago. Goliat.
Ba, guazen manketzera. Ba, azkenean diru ateratzen ari gara.
Penny. Mugitu hortik.
un terreno, no. Erabiltzen garen. Hace manga. Dena saltzera.
Ongi ez dugulako ureztatu behar. Bazen hartzara. Goazen manik. Ez interesgarri dauka. Batez ere espresore. Guri komeni segulako, noski. Tanto. Beste partidan lea konkistatzeko netorre berri zen nuen.
renkatua. Rainen segun iesik egiten. Mikä tienaa? Vasemman.
che la monstro. Egin ningu du zailu berezi bat hemen jendeak eskatzen diogunaren arabera. Vale, calcula que estoy hondo y bien. Tira, ahora se dice. Voy a hacer andar, ¿verdad?
Bueno, arráncala. Beste bat batzen dugu nivel basuago aduena usteko kutsa batean. Gero urteak egon daitezke hor eta ez da usteltzen. Baina oso logikoa. Gozar. Koloretako bargo, ha? Kalidate handiagoa duena saltzen dugu eta bestea ez. Zuria. Largo gehiago.
Sardina Virolinia. Allora te di due per non aver intentato che io ho fatto una di due di utile da
eman ketzela. Ahora no salgo de salud. Beno laguna hau izan da dena, espero gustoko zen zaizuela, eta urrengoan gehiago. Agur.